ikusi dugunez, Canvak irudi pilo bat ematen dizkigu, baina guk ere gure irudiak igo ditzakegu. Horretarako, artxibo subidos honetan, subir tus propias imágenes ematen diogu. Eta orain, gure eskritorio goaz, edo gure argazkiak dauden toki horretara, eta aukeratu egiten ditugu. Hemen arazo bat izan dut nik behin baino gehiagotan, argazki bat baino gehiago igotzen saiatu nahi zenean, arazo eman dit, beraz batzuetan agian banaka igo barko ditugu. Edozein kasutan goazen froga egitera. 3 argazki aukeratu ditut, eta 3 batera igotzen saiatuko naiz. Ikusten duzuen nola kargatzen ari den, baloiarekin arazoak ditu, hemen agertzen da nola ari den kargatzen, bat igo du, bestea igo du, eta baloiaren ze gaude. Ikusten duzuenez, 3 arazorik gabe igo ditu.